Egunon eta ongi etorri. Garizumako bigarren igandea dugu gaurkoa. Aurten, gure parrokian azpimarratu nahi dugun bezala, gaur ere Jesus jano dator gure bidera. Eukaristia ospakizun hontan guri bere bizitza matera. Igandero, Eukaristia ospakizuna da gure kristau bizitzaren iturri eta eskola. Garizuman gaude, eta igande hontako evangelioak Jesusen antzaldatzea dakarkigu. Jesusegan dago gure kristau bizitzan sendotza eta eraldatzen gaituen argia. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari, abestuaz zure aurpegi bila. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri. Garizumako bidea egiten ari gera, Paskoari begira, eta ospakizun bakoitza aukera bat dugu, beti aukera bada. Jaunarekin aurkitu berari entzun eta gure bizitza. Hasiera ematen diogu Eukaristiari beti jaunari gure huts egiten da gure pekatuen barkamena eskatuz. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna. Eta erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko. Jainko aita on eta betierekoa, zeure seme maiteari entzuteko esaten diguzu. Gure barne begiak argiturik, zure aintza pozez ikus dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik.
Egun haietan jaunak honela esan zion Abrahami: zoaz zure lurraldetik, zure aberritik eta zure aitaren etxetik. Nik erakutsiko dizudan lurraldera. Herri handi egingo zaitut, eta izen handia emango dizut. Eta zure izena bedeinkapen izen gertatuko da. Bedeinkatuko ditut zu bedeinkatzen zaituztenak, eta madarikatuko zuk madarikatzen zaituztenak. Zuregan bedeinkatuak izango dira lurreko enda guztiak. Hala joan zen Abraham, jaunak esan bezala. Jaunak esana. Agertu zure errukia, bedeinka jauna, zure herria. Agertu zure errukia, bedeinka jauna, zure herria. San Paulo apostoloak Timoteori: anaia maite, eraman itzazu nekeak nerekin batean berri onaren alde, jangoikoaren indarrez. Berak salbatuko gaitu, eta dei egin digu bizi santura. Ez gure egiteengatik, baizik eta bere erabakiarengandik. Eta gizaldi guztiak baino lehen, Jesu Kristorengan eman zaigun graziarengandik. Grazia hau agertua izan da orain, Jesu Kristo gure salbatzailea azaldu denean. Honek ondatu du heriotza, eta argitara atera bizi usterezina, berri onaren bidez. Jaunak esana. Zutik, prestatzen gera, Ebangelio Santua entzuteko, abestuaz, aintza Jesus zuri beti. Aintza Jesus zuri beti, zuzera gure argi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Pedro, Santiago eta honen anaia Juan. Eta mendigoi batera igo zen. Hiruren aurrean antz aldatuak argia bezain
Eta Moises eta Elias agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zen, nahi badezu, egin mintzat. Hizketan ari zela, hodei argi batek estali zituen, eta hodeitik ahots bat entzun zen. Hau da nire semea. Hori entzutean, auspez lurrera erori ziren ikasleak, beldurraren beldurrez. Hurbildu zitzaien Jesus, ukitu, eta honela esan zien. Jaiki zaitezte, zizan beldurrik. Begiak jasorik, Jesus bera besterik ez zuten ikusi. Menditik behera jeisterakoan, Jesusek honela agindu zien. Ez esan inori ikusi dezuen hau, harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Jaunak esana. Eskerrak, zuri, jauna. Jauna. Esaten ari geran bezala, garizuman gaude. Kristauok garizuman gaude, Paskoa prestatzen, ez da? Eta garizumako bidea, kristau liturgia osoa, ulertu zuten hitz egiteko eta idazteko modua ez da gurea. Baina, esaten du jaso behar deguna. Garizumako bidean, aurreneko igandean, basamortua, simbolo bada. Basamortua genuen, ez da, basamortua. Horrek esan nahi du, nondik hasten da persona bat aldatzen. Aldatzen edo eraberritzen, nondik hasten da. Basamortua simbolo bezala, egiaren tokia da. Bakardadearen eta norberaren egiaren tokia da. Asmatzeko arriskua, eta aurreneko esango dugu, igandean, hoxe jarri zitzaigun aurrez aurre. Non esango dugu, simbolo bat, Tabor mendia, mendigoi bat, Tabor mendia. Eta mendiko Jesusen antz aldatzea. Beste esan nahi badu horrek. Francisco Aita Santuak aurten idatzi duen garizumarako mezuan, esaten du hain zuzen, hauxe, liturgialdi hontan, garizuman, jaunak berarekin hartu eta toki bakarti batera eramanez, esaten dugu gaurko evangelioak hartu zituela 3 ikasle eta mendigoi batera eraman zituela berarekin. Eta hori egiten du gurekin ere, garizuman horixe da, azken batean, toki bakarti batean mendigoi. Hau da, Jesusengan dagoen argia, bizia, aurkitzea, antzaldatzea. Ospako aurten garizuman esaten ari gera, Aita Santuak esaten duen, esaldi bada, esaten ari gera, aurtengo garizumari bere ikutua emanez, ospakizunean Kristo berbera dator gure bidera. Ospakizuna, eta batez ere Eukaristia, ez da, Tabor mendia bezala. Horregatik da, Kristau bizitzaren, espiritu bizitzaren iturri eta eskola, Eukaristia, mendigoi bat bezala, Tabor egunero jatea bezala. Fede esperientzian ospakizuna beharrezkoa da. Hor dator jauna gure bidera, ikasleientzat Tabor mendian bezalaxe. Oso ondo gaude hemen, egia da, norberak fede esperientzi bat duenean barrutik, ondo aurkitzen da, gustora aurkitzen da, nahiko luke beti hortan egotea, eta ez. Fede esperientzia izan daiteke, eta badegu zue. Ez gelditu
izan dezun esperientzia honekin jaunari entzun, beti jaunari entzun. Bere bizitza ospakizunean, Tabor mendiko antz aldatzean bezala, azken batean, emate zaigu. Eta Tabor mendia otoitz bizikizuna da. Otoitz bizikizuna. Kristau ospakizun bakoitza. Hoxe da. Eukaristia. Simboloak erabiltzen dira, ez da. Mendigoia. Mendigoia, jangoikoaren hurbiltasuna, esan nahi du, mendigoia. Laino zuria, erabiltzen dute, argia, jainko argia da, zinabestik izan, jainko argia da, ez dago berarengan ilunperik. Eta argitan gaudenean, hori da Tabor mendia, argitan gaudenean beste modu batera ikusten da dena, ez da. Bere aintza da zuen azken helmuga. Espero deguna. Aldatzearen egunaren hasieran, egun sentian hiltzan, ez da. Eta esan zuela azkeneko hitzak. Orain dator gaua, gau aldatzearen egunean hiltzan, Pablo Seigarrena Castel Gandolfon. Hori da, Tabor mendia, fede esperientzia da, aldez aurretik ikustea ze espero dugun, ze espero dugun. Ez zer daukagun badakigu, ez da. Azken batean hemen utziko ditugu denak, ez da. Zer espero dugun. Eta ze, galdera garizuman gaude, ez da. Argia badago nere bizitzan, hoxe. Saiatzen aiz jangoiko gandik hurbil egoten, entzuten dut bere hitza. Bueno, garizuman animatzeko, bihotz berritzera animatzeko, gure bizitza antzaldatzeko, esango dugu, zoaz Tabor mendira entzuteko, bi gauza esan digu jangoikoaren hitzak, bat Abraham, ez da. Zoaz zure lurraldetik, zure etxetik, nik erakutsiko dizudan lurraldera. Atera, abiatu. Aurreneko pausa eman behar da, ez da, jaunaren gana. Hoxe da, gaur entzun dugun aurreneko irakurgaia. Eta Timoteori Pablok esaten dio, eraman itzazunekeak, jangoikoaren indarrez. Dei egin digu bizi santura. Hoxe da, gu geu ere animatzeko, ez da, zoaz Tabor mendira jaunarekin. Hala izan dedila, zutik jarri.
egin dezagun otoitz eska dezagun, behar degun jaunaren laguntza. Eskaera bakoitzari abestuaz erantzungo digu Kiri Elizu. Garizumako bidean gu eraberritzen laguntzen gaituen otoitza, fede ospakizuna eta eukaristia estimatu ditzagula. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kristongan sinisten dugunok, ikasi dezagula berari entzunez bizitzen. Egigun otoitz. Gure eskaskeria alde batera utziz, gure eguneroko bizitza antzaldatzen saia gaitezela. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Jaunak, eskuzabaltasun jarrera eman dezagula eta horrela, beharrean daudenei lagunduz bizi gaitezela. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Pasko hiru hurrena pozik prestatu dezagula. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, eskaintza honek eraberritu gaitzala eta santu egin izan gaitezen. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Zutik, zedez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu ida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu. Bihotza aldez aurretik iragarri ondo. Bere dizdira agertu zien mendi santuan. Garbi jakin zezaten, legea eta profetak ere aitorle izanik,
nekaldiaren bidez sartu behar zuela piztu eran. Horregatik zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu zuri, jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eskaintzen dizkitzugu. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Izan gogoan jauna, gure artetik zuregana, joan zitzaizkigun Enrique Larrañaga eta Jesus Mari Aramendi, hauen aurreneko, bere heriotzaren aurreneko urtemugan. Eta Deba Arriola Sendian hildakoak, Gloria Uria, Miguel Alberto eta Maria Teresa Sasieta, Koldo Odriozola, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Inazita Zubizarreta, Brígida Aldalur, Vicenta Larrañaga, José Juaristi Larrañaga, Argi Larrañaga, Juan José Aguirre, Margarita Albizuri, Miguel Oñederra, María Pilar Ramírez eta Jose Garate. Gure senide hauek, zure zerbitzariak, eriotzean, zure semearekin bat egin diren ezkero,
piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eta hildako gure senide guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide eta jarraitzaile izan diren guztiekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekin batea, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraitu. Zeruetan zerana, santu izan beti zure izena. Etor beti zure erreinua, egin beti zure naia, zeruan bezala. Egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzu utzi. Atera gaitza zeu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta munduan dagoen beharrari, eta ez gure utsegite eta pekatuei, eta zure gogoa den bezala eman munduari pakea. Eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona hemen Jesus jauna argi bezala eman zaiguna. Zorionekoak, onen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez zuitz bat eta sendatuko naiz.
Zatozkin badalaizte ene Jesu. Jaunak nere bihotzak eitzen zaitu, zatozkin badalaizte ene Jesu. Egin dezagun otoitz. Ospakizunaren edertasunak hartu ditugunok eskerrak ematen dizkizugu jauna. Lur honetan gaudela ere, zeruko ondasunen jabe egin gaituzulako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. eta egun ona igaro.